Goazen gaurko elkarrizketarekin. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta ure zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun, baztango bihotzean, baztan kanpina. Kaixo, honengoan, elkarrizketa bat izango dugu Carmele Gomez, STEM planetaren koordinatzailea Iruñeko planetarioan, eta Iker Ibero, irakaslea eta animazioan aditua. Kaixo bioi? Kaixo. Zatxo, zer moduz? Eta zuek. Bale, hasiko gara esanez, Iruñeko planetaren ikastaro batzuk prestatu dituzutela, bertan irakasle izango zara, Iker, eta galdera da, zenbatotako ikastaroak prestatu dituzuten. Ikastaro hauek izanen dira realitateare agotua ikasteko, asmentako ikastaroak izanen dira, eta hurbildu nahi duten entzat prestatuta. Hau guztia ulertzeko, erranbarko genuke STEM planetaren baitan prestatu ditugula, eta STEM planeta bada Nafarroako gobernuak prestatu duen hezkuntza programa bat, STEM zer den ezagutarazteko. STEM da, inglesez, zientzia, teknologia, ingenieritza eta matematikak biltzen dituzten ikasgaiak, eta horietara hurbiltzeko Iruñeko planetarioan programa hau dago, hain zuzen ere, Nafarroako gobernuaren industriako sailaren arabera antolatuta. Hor, badago atal bat industria grafikoak bultzatzeko, eta industria grafikoen irakaslea baita Iker Ibero, bera aldi berean STEM mentorea izanta edo STEM bultzatzeko aholkularien taldean egonik, hortik sortzen da elkarlana. Ikastaro hau, edo hauek, nori zuzendatu daude? 11 urtetik gorako pertsonentzat, eta rateguntelek 11 urtetik gora, eran nahi dut, 52 urteko norbaitek interesa badu ere, ongi etorri izanen dela. Azken finean gauza oso berriak dira, berritzaileak, eta jakin mina duen edo norentzat. Ikastaroan, zer mototako programak erabiliko dituzu? Hasiko gara Blender programarekin, 3Dko modeloak programa bat egiteko da, eta dohainik, programa hori dohainik da, eta oso egokia da ikastaro hauek emateko. Eta gero, aplikazioa egiteko Unity programa erabiliko dugu industria potentean, bideojokoen industrian erabiltzen den programa oso potentea da. Eta hor, 2 programa horiek erabiliko ditugu ikastaro honetan. Oso ongi. Zein egunetan eta zein izango den ordutegia? Orain 3 txanda gelditzen zaizkigu, lehenbizikoa ekainaren bukaeran, datorren asteartetik hasita, goizez, 25etik aurrera, eta gero abuztuan beste 2 txanda. Tailerrak hainbat egun irauten ditu, asteko kanpamentu bat bezala planteatzen dugu, eta beraz, etorri nahi dutenek, lau egunez jarraian etorri beharko dute. Beraz, ekaineko txanda eta gero, abuztuan 6an gaztelaniazkoa eta 27an hasita euskarazkoa. Komentatu duzun bezala, tailer bat euskaraz da. Zer dela eta animatu zarete euskaraz egitera tailer bat? Lehenik eta behin, euskaralduna garelako, euskara maite dugulako, eta uste dugulako ere, eskaintzan euskara egon behar duelako. Baita ere, aipatu nahiko nuke, zoritxarrez euskaraz planteatu genuen lehenengoa, bertan bera utzi behar izan genuela, ez zelako inor ere apuntatu. Orduan, euskaraz ikastaroak planteatzeko,
euskaldunak animatzea behar dugu, bestela ezinezkoa da planteatzea horregatik. Keinu berezia abuztuaren 27an hasiko den nazioarteko egoitza espaziala diseinatzeko tailertxo horri, etorkizunean ere euskaraz programatu ahal izateko. Noski. Lehen aldia da, mota honetako ikastaroak eskaintzen dituela planetarioak edo guztiz berria den kontua da? Tailerrak ikastaroak aspaldidanik egin ditugu, baina modu honetan, tematika honekin eta Iker bezalako pertsona batekin, ze gero ikusiko duzu bere esperientzia sekulakoa dela, lehenbiziko aldiz. Beraz, luxu bat da, berarekin egotea eta espero dut jendea animatzea. Iker, zuri buruz pixkatiz eginez, konta iguzu pixkat zure kurrikuluma edo zuri buruz? Bai. Ni hemen Iruñan hasi nintzen ikasten, bideojokuen karrera, diseinu eta garapena, eta gero Donostira joan nintzen master bat egitera efektu bisualen inguruan. Zinemarentzako, telebistarentzako eta pixkat mundu horretan. Eta hori bukatuta joan nintzen Madrilera, Rantziton lan egitera, eta bertan hainbat pelikula, telebistako serieak egin genituen eta baita ere publizitatea asko egin genuen. Eta gero hemen berriro Nafarroara itzuli naiz, ni nahi nuen ona itzultzea. Eta orain klase ikasi nuen lekuan, hemen Iruñan, Navarran, berriro bueltatu naiz, baina orain irakasle moduan. Karrera berdinan, diseinu eta garapena, bideojokoen diseinu eta garapena, baina orain irakasle bezala. Eta hori da pixka bat nire historia. Esan duzu, El Ranchito enpresan lan egin zenuela Madrilen, enpresa hau, justo, adibidez, Game of Thrones bezalako telesail batean lan egin izan du, bertan izan zinen lanean. Bai, bertan izan nuen sorte ona bertan egoteko momentu justuan, eta hori Game of Thrones serian egon nintzen lan egiten, eta orain dela hilabete batzuk justo kapitulu bat egin genuenan, egin genuen kapitulu horretan, emi batekin saritu genituen eta gintuzten, eta oso esperientzia ona izan zen, asko ikasi nuen eta ikusi nituen gauzak bertan egoten ez bazara ikusteko oso zailak direnak. Eta esperientzia oso ona, increíble. Ez dago hitzik. Ez dago hitzik, batez ere, niri ematen zintuzten, zidaten plano batzuk, planoak, eta hori zen un desierto, zegoen ezer. Eta gero gu ikusten den guztia, gero ikusleak ikusten duen guztia, digitalez eginda dago. Gehiago, 80 digitalez eginda dago. Eta bertan gaude gu, detrás de las cámaras hor lantzen eta gauzak egiten, ez? Mardula baina, ongi segitua. Bai, hori da. Baina, gero anekdota batzuk daude, adibidez, zaldi bat egin genuen, digitalez, zaldi bat hilda. Eta, zaldi hori bakoitzeko, baziren bozaldi, eta hilabete bat edo horrelako denbora egiteko. Eta gero, saioa ikusi genuen, eta atera zen 10 segundu horrelako gutxiago behar bada, Eta, elurrarekin eta ezer ikusten. Baina horrelako gauzak gertatzen dira ere. Azkenean ere, detaiak ipini baritu zuten. Claro, detaiak jartzen ditugu, zen gero ez dakigu behar bada plano azken momentuan aldatuko dela, edo beti aurreratu behar dugu hori eta egiten duguna beti kalidade oso handikoa. Baina ez pixkat aldatuz, hemen ere zaudela, Irude Navarra enpresa sortu izan duzu, ezta? Bertan, zer motatako lanak egiten dituzu? Batez ere berreskurapen digitala. Ni txikia nintzenean, hainbat ruina ikustera joan nintzen, eta hori, eta beti nire aurra nintzenean, nire ikuspegitik esaten, eta nola izango zen hau bere garaian, ez? Momentu horretan, Madrilen nengoen bitartean, esan nuen, zei deiona, ez, kombinatzea, berreskurapen digitala, ez, eta teknologia berriak, historia eta teknologia berriak kombinatutak. Eta orduan, Irude Navarra egin nuen,
Eta, bueno, ja lantzen ari dugu hainbat proiektu, genuen Santa Crizeko hiri erromatarraren berreskurapen digitala, eta orain ja Nafarroko kanpotik ere lan egiten ari dugu eta oso pozik, zeren gustatzen zait eta azkenean hori da bentaja bat. Primeran, ja, bideojokoak, diseinua, animazioa, montamentako ikasgaiak landu nahi dituen pertsona bati, zein modotako aholkuak emango zenizkioke? Nire aholkua da benetan gustatzea, jakitea hori gustatzen zaizula, ordu asko egotea ordenagailuaren aurrean, eta erreferentzia asko bilatu. Zu asko lan egin, erreferentzia asko bilatu, beste artista batzuk segitu, eta baita ere bideojokoak jokatzen ari dituzun bitartean, gauza teknikoetan pizkat begiratu, pizkat hobe ere ikasteko. Eta, ni adibidez ikasi nituen bideojokoen atal guztiak, programazioa, marrazkiak, diseinu, iruden modelazioa eta guzti, eta hori ere honea ikastea da, hori pizkat atal guztiak eta gero ja zure gorputza esango dizu hemendik joan. Eta hori da pizkat nire aholkua, pizkat guztia probatzea eta gero ja gauza batean espezializatzea. Vale, primeran. Nik, barkatu ipatu nahiko nuke ere, bideojokoetan pentsatzen dugunean batzutan, edo batzuk pentsatzen aldute bakarrik oso estereotipatua dugun ideia, bakarrik jolaztearena, baina berak aipatzen duen sorkuntza prozesu horren baitan, badagoela aukera asko eta asko batzutan pentsa ezinak, edo guk adibidez pixkat hezkuntza mundura ekarriko dugun aldaera bat, ez? Orduan, kotxean gentozenean, komentatzen genuen, neskak batzutan, ez direla hainbeste animatzen, ze igual badugun irudi tipikoa da, gehien bat mutiko bat, ez? Jolasean, are gehiago ere, pertsona helduotan ere osoikoa da, mutilak, gizonak ere elkartzea, bideojokoetan aritzeko. Baina, ez dela bakarrik gizonentzako mundua, ez neskentzako mundua, baizik eta gogoa duen edo norentzat eta neskak ere animatzea dei txiki bat. Bai. Geroz eta emakume gehiago jolasten dute bideokotara, eta ikusten da nola... Bai, egia da, baina hori zen aipatzaren ikuspegi zabal bat eraikitzerakoan. Eta noski, gero eta gehiago eta nahi duten entzat gauza guztiak, ez? Bakarrik izan emakume. Ja, horren gorteari begira, motonetako ikastaroak prestatu dituzute, edo oraindik ere lanean zaudete beste zer egiteko, ez dakitzuk ere animatuko jatekeen beste urte bat ere parte hartzera? Asmoa da baietz. Gauza da, Planeta STEM hezkuntza programaren nahiko jaio berria dela eta probatzen ari gara. Esan bezala lehenbiziko txandan gaude, nik uste dut tailer interesgarriak prestatu ditugula. Ikusiko dugu zein den evoluzioa eta ere ikasiko dugu, zeren tailerra egiten duzunean, erraten duzu, hau pentsatzen genuen horrela funtzionatuko duela, sartuko dugu hobekuntza hau, baina, asmoa behintzat jarraitzea da. Hori, batez ere, ojala gero hemendik proiektu edo ikastaro berri batzuk egiteko asmoa duten, eta nire partez ados, nire partez egiteko. Ja, gauzak ondo ateratzen diren, jende animatzen den, eta urteetan ere jarraitu dezakezuten programa honekin. Ongi. Mila esker etortzagatik bihoi, eta hurrengo baten ere ikusi garen. Ongi, zuri. Eskerrik asko zuri. Mil esker. Hau izan da guztia, mila esker hor egoteagatik. Orain, Atarabiako kulturetxean dagoen esposaketa batekin utziko zaituztegu. Luis Arellano ikastetxeko ikaslek eginiko argazkiekin. Mila esker eta bihar arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.